Gabon guztioi, asteartero moduan, Eusko Ikaskuntzaren saioari hasiera emango diogu hemen herri irratian. Gehienetan ziltzilean dauden gaiak aztertzen ditugu tarte honetan, eta gaurkorako aukeratu dugun gaia ere gaurkotasun handikoa da. Izan ere, Euskara Batua sortu zenetik 30 urte pasatu direnean, dagoeneko Euskara Batua bai ala ez, atzea bai ala ez, eztabaida agortu da. Baina honen ildotik gaur egun bada beste kezka bat, eta hain zuzen ere, euskalkiek bete behar duten tokia da gaur egun eztabaidagai dagoena. Zein da euskalkiek izan behar duten tokia? Horixe da askoren ahotan dabilen galdera, eta zalantza edo galdera horrek bereziki herri komunikabideetan du pisuak. Zein euskara erabili behar dute herrietako aldizkari, irrati eta telebistek? Euskara Batua, euskalkia edo bien arteko bat? Gaurkoan galdera horien gainean zein ikuspuntu duten jakinarazko digute hemen bildu ditugun 3 gonbidatuek. Alde batetik, Aitor Arrozena etorri zaigu, Txipitxapa aldizkariko zuzendaria. Aitor, mila esker etortzeagatik. Azki ezaguna da Txipitxapa aldizkaria, baina gogorarazi egiguzu, zein eskualdetako informazioa jasotzen du aldizkari honek? Aldizkariak berez, beran du egoitza eta beratik hasiz bortziriak, hau da, bera Lezaka, Arantza, Egantzi, Etxalar, gero Malerreka izan zena, Donezkoetik hasi eta Eskurra Bitarte, gero Leitzaldean sartzen ditugu Leitza, Areso, Izueta eta Aranoko berriak, eta, gero berriz Baztan aldera joaten gara, eta Sara aldean Lapurri ere ukitzen dugu Sara, Senpere, eta gero Nafarroko partean Zugarramurri eta Urrazuri. Hori izan zen pixkoat ere mua. Beraz, herri pila bat, guztira zenbat? Guztira, nizakit zehazki zenbat herri diren, minio edadura desentea da. 1000 eta piko kilometro korratuko edadura da. Eta, idea bat egiteko, Gipuzkoaren erdia izan zen, edadurari dagokinez, eta biztanleak berriz, gutxi 30.000 persona bizi da ere horretan. Eibarren berriz, Etakito aldizkaria dute, eta aldizkari honetako erredakzio kontseiluan parte hartzen du Fernando Muñoz Gurenek, eta bera bertan hementxe da, gurekin gauean. Gabon, Fernando, eta mila esker etortzeagatik. Gabon, zer zuri. Eta hirugarren gonbidatua Iñaki Iturain da, Donostiako Irutsulo eta Orioko Karkara aldizkarietako erredakzio batzordekidea. Gabon zuri ere, Iñaki. Gabon, Maria. Ikusten duzuenez, hirurak herri aldizkarietako ordezkariak dira, izan ere eztabaida honek Euskara Batua, euskalkia bien arteko bat, bereziki herri aldizkarietan hartu du indarra eztabaida honek. Honekin ados zaudete? Nik esango nuke eztabaida zaharra dela ez, baina une honetan, gaia hor kokatu nahi izan du norbaitek, ezakit, zeren gure artean ere, pentsatzen dut gaia hor egon dela, hor dagoela, eta hor egongo dela ez, baina nik esango nuke, hain zuzen ere, herri aldizkarietan edo herri komunikabideen inguruan, berriz ere piztua da eztabaida, nik esango nuke arrazaituz piztu dela ez. Hain zuzen ere, funtzio linguistikoen gainean dagoelako korapilua ez. Horrekin esan nahi dut, hizkuntzak plano desberdinak edo funtzio desberdinak dituela. Badira hizkuntzak, ingelesa bezalakoak, funtzio unibertsala dutenak, badira frantzesa, esate baterako, kultur funtzio duena, edo zeregina duena, eta gero badira estatu nazio, herri, nazio, funtzioa beretu duten hizkuntzak, eta gero badira argota, badira hizkuntza profesionalak, profesio maila betetzen dutenak, eremu konkretuak, gremio baten betetzen dutenak, eta gero badira herri hizkerak, gureak bezalakoak, herrietan eta mintzatzen direnak, erabiltzen direnak, eta gero azkeneko planua izango izatekeia maila pertsonalakoa, ideolektoa edo ditzen dena, norberak pentsamentu mailan edo pentsatzeko momentuan erabiltzen duena. Horra zuzen ere nik uste dut
eztabaida piztu baldin bada, edo, bueno, berriz ere sortu baldin bada, zeren eztabaida zarra dela esaten dut, nik uste, bueno, hain horregatik sortu da, ez? Euskara Batua duela 30 urte martxan da, hain zuzen ere orain bete ditugu 30 urte, inork ez du kuestionatzen, bere funtzioa, Euskal Herriaren eremuko edo maila nazionaleko funtzio hori betetzen du, inork ez du hori kuestionatzen, baina badirudi gauzak ez direla behar bezain ongi egin behintzat batzuren ustez, Batuaren garapenean, eta hor erresistentzia batzuk badaude, zikeran funtzio batzuk betetzeko, ez. Eta pentsatzen dut erresistentzia horiek fundamentatuak daudela, arrazoitua daudela, eta balekoa dira. Iñaki, Aitor, ados zaudete, eztabaida hau zaharra da, edo azkenaldian indartu egin da? Bueno, ados, egon ere ez dago erantzuterik oso modu laburren, zeko gauza asko esan beritu Fernandok. Nik uste du galdera nagusia dauko, galdera nagusia Euskara Batua ala euskalkiak herri aldizkarietan, ez dagoela oinarrituta errealitate benetazko batean. Izan ere, dauden 50 herri aldizkarietatik gehienak, ia denak Batua hutsean egiten dira, dira gutxi batzuk euskalki erabiltzen dutenak, baina oso portzentai oso uneko txikian, eta ez dakit nik bautzean bakarra euskalki hutsean idazten da, nik bintzat ez dut ezagutzen. Nola nahi ere, eraduragatik eta plazaratzen diren lekuagatik, hirietan plazaratzen direnak eta arrazoi diengatik importanteenak direnetan bintzat ez dago bakarra euskalkian idazten denik, horran Batuaz idazten dira horiek, bat da izatizkirotan zagu ezpena eta zuzen Fernando ordezkatzen duena eta aibarkoa denez, importantea da, eta kitxon egiten dute zaio bat euskalkia ez dela atzeko, importantea. Gainontzean, nik uste dut, orduan ez diola erantzuten realitate bati, ia denak Batua hutsean egiten direlako. Izatezkerotan hor bada beste, ez egitanik, gauza okerro bat edo, eta da, honetan ez bereiztea, ahozkoa eta idatzizkoa. Eta hori biztan da, funtsezkoa da, eta nik uste dut hasieratik berez indarko dut. Momentu honetan hasiera mentzat idatzizkoei buruz arituko gara. Hori da kontu, idatzizkoei gagozkiela, gauzarik ez dakite zaharra den edo zen, indartizka bat hartu du azken bolada honetan, galdera honi berari erantzuteko, mahai inguru bat eratu zen Gasteizko Euskal Filologia Fakultatean, eta nien izan oso konforme gelditu, ara deituak izan zirenekin, izan ere bazirudien momentu hartan, mahai buruan edo zeuren guztiak agertzen zirela euskalkiaren alde, hasiera batean ez eta bazirudien. Naiz gero, entzule batzuen galderei eta erantzunez, gauzak bestela gertatu ziren, ez da, horren, garbi gelditu zen esate baterako, hemen ordezkatuta, gaur ordezkatuta dagoen, txipitxapan Batuaz egiten dutela, naiz eta zehatzen diren bertako hainbat gauza islatzen. Eta orduan, nik uste dut, hemen dagoela bigarren uste okerra, dago ere funtsezkoa nire ustetan. Kontua da, eta honetan nagoa Ados Fernandorekin gauza asko, Batuaren azken 30 sortu zenetik, 30 urte hauetan, horren garapenean gauza asko gaizki egin dira. Eta ikeragarri urrundu dira hainbat testu, hainbat idatzi eta herri hizkeratik, gauza traketxak, kamutxak, herritaren hizkeratik urrunak eta sortu dira. Eta nik uste dut, orain sortu den mugimendua, neurri handi batean meitzat horri erantzuteko sortu dela. Kontua da, baina horri erantzuteko momentuan, gauzak izat igual nahazio egiten direla, orduan guzti horiek, aje guztiak egozten zezkiola Batuari. Eta nonbait euskalkia da orduan, izkera aberaz, egokiaren eta leku egokia. Eta hori ez dut zertan inondik ere, eta zenik uste dut egoki idaz daitekela berdin, bai Batuan eta bai euskalkian. Eta traketz, ulerkaitz eta modu desegokian idaz daiteke bai Batuan eta bai euskalkian. Parametro horietan kokatuko nutenik. Dagoeneko Iñaki gaiari heldu diozu eta mamian sartu zara, baina hasi urretik eztabaidarekin aterrote gustatuko ditzaidake entzuleak koka daitezen labur bakoitzak azaltzea ordezkatzen duen aldizkarian zein euskara moetan erabiltzen duen,
zein tarte duen euskalkiak, euskara batuaz euskalkia zidatzen duzuen, Aitor, nahi baduzu, zego hasi zaitez, txipitapan, nola? Hor, hasi harko egin definitzen euskara batua zer duen, ez? Orduan, ez dakit, estandar horretatik kanpo sartzen diren hitzak, hitz guztiak ez dire euskalkia, ni solasa, txipitapan iratzen hor, solasa, gure eskualdean horrela erratzen erakoz, solasa berdin euskara batua da. Ez da hitza bakarrik euskara batua. Eta berdin Fernando, berba jarriko du, hori ere euskara batua da. Orduan, nin dago euskara batuen duga, ez? Eta horren arabera, bai, Iñakik batu den bezala, bai, euskara batua erabiltzen dugu, batua delakoz, izoiek edo solasoiek sartzea ere batua berdin dira. Orduan, euskara estandarretik kanpo dire, edo normalean erabiltzen dena, edo komunikabeetan erabiltzen, euskara herrimaileko komunikabeetan ez dire izoiek erabiliko, baina berdin batua dire. Orduan, guk euskaltzen indiak ematen dituen arauak segitzen ditugu, idazkera jadokin ez, eta hitzei dagokin ez bai, bakarrik, hemen herri irratian, euskadi irratian, ez dakit, sinonimoak izanen zirenak, edo igual de euskalkiko sinonimoak, guk horiek erabiltzen ditugu, berezko, ez dakit, izkera bezala, orduan, guretzako batua da, baina, bertako hitzekin. Fernando, eta akituen? Bueno, eta akituen hasieratik pixka bat pentsatu duen oso importantea zela, lehen komentatu dut hizkuntzen funtzio hori oinarritzat hartuta, pentsatu duen oso importantea zela hurbileko informazioari hurbileko hizkuntza dagokiola. Aldetik dago hizkuntzen funtzioa, eta bezala dira gure aldizkaria komunikabide bat denez, hurbileko informazio ematen dut, hurbileko informazio hori hurbileko hizkuntza dagokiola, ez? Nik uste dut guk hor batzerita bat entrevistatuta batuen atera edo aguazil bat, herriko aguazil bat mundu guztiak ezagutzen duen batuaz hitz egiten, guztiz arrotza izango dituteke, sinesgarritasuna galduko nukela elkarrezketa horrek, informazio horrek, ez? Horren aldorretik pentsatzen dut kontua gaia kontunek egitzeko dela. Orduan aldorretik guk hasieratik 25-30 inguruan kokatzen dugu euskalkiaren erabilera, gainontzekoa egiten dugu estandar egokitu batean. Guk dauzkagu hitz debekatuak gure redakzioan bukatu, guk amaitu erabili behar dugu, ari izan guk ez dugu erabili behar, guk jardun erabili behar dugu, diar dugu, eta bar. Eta badira holakoak. Orduan, nik uste dut, galdera ez dela batua ala euskalkia. Nik bat, Aitorrekin bat nator, batua konzeptu horrekin egia esan ezak zer dan, badakit, baina orain daukan konzeptzioa, orain daukan ezakit irudia, ezak gustatzen. Nik uste dut, gehien bat, gipuzkeraren ezakit horre, onditasun bat dagoela, eta hor koexistentziarik ez dagoela gipuzkeraren eta gainontzeko euskalkien artean, Beraz, nik uste dut, batua termino baino gehiago estandarra erabili beharko dukela, Eta gero, pentsatzen dut, estandarra ala euskalkiak ez dela galdera, Nik ala hori kendu ingo nuke, estandarra eta euskalkia. Eta hori da guk egiten duguna, koexistentzia bat, kohabitazio bat egiten dugu, eta alde hortatik, nik uste dut, lan pedagogiko bat ere egiten dugula, eta egiten behar dugula, azken 10 urte hauetan, 89an sortua izen eta kitzu, Beraz, nire plantamentua izango izateke, osagarritasuna bai, baina fagotizazioa ez, hau da, txilindroa ez, mesedez. Orduan, lehen, zuzentzeko Iñaki komentatu dituen dato batzuk, bai, 50 aldizkari inguru daude, baina ezakit berak datua ondo esan duen, gaizki esan nahi izan duen, ezakit ez. Nik uste dut, Gipuzkoako aldizkariak enduta, salbuespen, gainontzeko guztietan erabiltzen dela herri hizkera, eta gero eta gehiago. Eta gainera, esan behar daukat, zabai dau piztu denetik, interes gehiago dagoela, tokian tokiko euskalkia erabiltzeko, eta hain zuzen ere, ni daki dela, 3 aldizkaritan, bintzat ari dira, korpus bat, hizkuntzaren korpus bat prestatzen, hain zuzen ere, azkenengo hilabete hauetan, gai honen inguruan erabilen diskursoa, erabilen arrazoiak eta bat, hainbat jende konbentzitu dituelako, eta euskalkia gehiago erabiltzeko apostua egitera doazelako. Iñaki, zure txandan, baldin baduzu, ez dakit,
txipitzapan zein euskara mota, karkaran eta irutxulon zein euskara mota erabiltzen den komentatu, eta seguruen Fernandok esan ditudenei erantzuna izango diezu. Bai, oraintxe bertan, ez egitatzeko zaurera, zigarrote dudan, ez nahi bestela, ez nahi gureak komentatuz, eta orduan gero erantzun diete Fernandok esan dakoi. Bai karkaran eta bai irutxulon erabat batuak egiten dugu, eta ez dugu, gaina horren eztabaida ere izan, inork etzen planteatu bestelakorik. Bezalde donostikoa eta horiokoa izan dere, nahiko normala, ez? Bai, baina, nik besteetan ere, pasako nahi gero komentatzera besteena. Jakina normala ikusten dut, eta horren eztabaidarik ere ez da ematen, ez da gure ere muan, sortu zenetik, batua utxean egin izan du da karkara, duela urte gutxi arte, sortu dugun arte, zera bat, apaltxo bat, islatzeko, bertako zaharrek, zutuen izkera, horren egiten dugu lotu, lan antropologiko bat egiten dugu, beti jartzen ditugu hitz egiten gari bateko itura zaharrei buruz eta hori, bertako izkeran islatzen eta zehatzen gera, eta. Hain zuzen sekulako lanak ematen dizkigu, eta horrek ematen dit niri, daukadan iritzia izateko indarra edo. Hori egiten azten gehan bakoitzean sekulako zalantzak izaten ditugu, gozak nola idatzi beharrian. Hor atxeak jarri garrote dugun, hor ez eta zeta bereizten ez dituzten horien kasuan nola egin behar dugun guk, eta aritzarekin, inberdeto, iten dez, nik itez hori nola idatzi garrote dugun, eta nola oso leku markatuan eta agertzen den, eta inolako gramatika aldezik, eta ez duen garrantzirik, moldatzen geha, nola edo ala. Baina hori egin beharko abenu atal askotan eta sekulako lana izango litzatek, eta segun nago oso ondo ez dagoela egiterik. Horren, batuaz egiten dela, biztan da, eta irutxulon berriz, erabat egiten da batuan, eta oso importanta da, baina, bestelako kontu bat. Eta da, batuaren barruan, eredu horren barruan, egin daitezken, idazkera desberdinak, zeharo. Eta alegin horretan nik uste dut, esateaterako txipitzapakoek, sekulako lana egin dutela egiten ari direla. Eta zeiatzen direla, isladatzen, bere esparruan egiten den euskara hori, isladatzen zeiatzen direla, hone batuaren barruan. Eta horre sekulako aberaztasuna dakartzio batuari. Nik uste dut, eibarren ere, neurri batean hori ondo egiten nahi diela. Egiten nahi diela, esate baterako hori debekatzia bukatu izan, eta bestein bat, eta orduan erabiltzea bertakoek erabiltzen dituztenak, eta ez egitzea bertako entzat, idazkera arrotza. Eta, baina nik uste dut batuaren barruan, bidea zabala gala. Ez gaitura lotzen katen motzean, batuak. Esate baterako, nik adibidea jarriko, baina esate baterako. Elduden igandean, anaiarekin ginen gara, eta datorren donekan, nebagaz etorriko gara, nio kerrezpana gobintzat batua dira, eta begibiztan dagoenez, biak dira batua, biek dute esan nahi berbera, eta beraz, bata erabil daiteke ez dakin non, eta bestea ez dakin non, eta biak batua dira. Beraz, duk arazo ikusten duzu aditzetan eta. Batuaren oinarriak, nik uste okerra hor dagoela, jende askok, biztan da honetan gabiltzen opadak igun, diot nik. Baina jende asko gezaki horrendik, batua benetan zeote den. Tordun, ez da egit, erba ez da sobran egon gomen ezatea, batuaren oinarria jarri zituztenean arantzazun direla 30 urte, horiek eraiki zituztela hiru oinarritan, ez da izan zirela fotografia, deklinabidea eta aritz laguntzailea. Eta hortik kanpoko guztia, gero zikan, egin mandute beste pausu bat, eta izan da iztegi batuarena, hitz bakoitzan nola idatzi behar den. Baina hortik aparte, eta batez ere lexikoaren munduan, lana da zilegi, eta tokian tokikoa egin behar da, eta lan hori primera egiten dute txipitzapan ere ustetan, eta ezakerak, ezamoldeak, ezateko moduak eta jase egin behar dira, eta horiek batuaren barruan sartuta, egingo dugu batua beraztu, eta alde batera utzi, askotan eta askotan egin diren gauza traketxak eta kamutxak eta esan nahi gabeak eta abar, eta? Eta, oin bai, Fernandori erantzunez, esaten dut berak Gipuzkoatik kanpo, gertatzen da baina 50 ia denak Gipuzkoan daudela, gertatzen da baita ere nik Nafarroan ezagutzen ditudan ez bakarrak, baina bi importanteenak behintzat, eta zen hemen izladatuta dagoen Txipetxapa eta Sakanako Goaixe
txipetxapa batu bat egiten da. Eta guaixe, naiz, han agertu diren, bertak izkeraren alde, eta nire ustez egiten duten oso gauza desegokia, baina egiten duten gauza desegoki hori da 1/3 besterik ez gainean, hori berak esan zuen mai inguru hartan. Gainontzeko guztia egiten dute batuan. Eta egiten duten 3 hori da, horako transkripzio fonetiko bat, bertako entzat ere, niri izan diratenez, eta nire lankide bat, euskara teknikaria bera, guztiz desados dago horrekin, eta esaten du, bera arrebaren zut, eta bertako entzat ere, ulergaitzagoa egiten dala. Idazkera hori, egiten dut horako transkripzio fonetiko bat, eta gainera ez egin zilegitasun ere zenbateraineko haute duten, zenbait eratu dute horako taldetxo bat herrian, gazteak dira, ni okerrezpan nago taldeekoak, eta erabakitzen dute. Haien esparruko herri bakoitzean, zein izkera izlatu da eta nola, hartzen dituzte arau guztiak eta erabaki behar dute. Eta sekulako lana da, eta ondo egiterik nire egitzizait oso dala zaila, batez ere herrialdizkariek duten hasi egitura eta lanbaldintzak eta kontuan hartuta. Eta orduan bukatzeko, orduan gelditzen dira hor, iparraldean nik, ote dagoen edo, Araban, herria. Bueno, bai, konforme. Orduan itzien ezagun, ni baino bete ezagutzen duten nonbait zera kontu hori, baino oso gutxi dira. Gehienak Gipuzkoan daude, eta orduan Araban bakarra edo egongo da, Gazizkoa eta batu ez egiten ari izan da, eta orduan gelditzen dira Bizkaikoa. Eta Bizkaiko kasua behar bada, izan daiteke aparteko zanarra, nik hor agian, nik ikusiko nuke, bueno, ez dut esango zilegi dena da, bakoitzak ikusi dako du, bere zean zer egiten duen. Baina egoki edo, Bizkaikoak badu, batuarekiko horrelako urruntasun bat edo, eta bai sentitzu dute horrelako komplejo bat, eta hor badirako problematxo batzuk justu Bizkaiko kasuan. Eta han, badakit orduan batzuk bai, zehatzen direla zera horretan, baina Fernando, batuaz idazten direnak ere badira Bizkaian. Eta horren zenbat diren batean da bestean ezagit. Guaiz eta ipatu dute, Aitor... Bai, nire 1/3 minio, zakit, non atera duzu datu hori, inaki minio... Berak esan zuen. Bai, nire uste gehiago dela, herriz herrik... Berak esan zuen, Fernando. Ba, zail bat herriz herrikoa eta kenduta alzazu eta herri ondienak, herri txikietako gehienak, dizu ipatu duzun transkripzio hori eta igerrekoak eta olakoak jartzen juzte, eta, bueno, nire uste... Zakit hori euskalki erabiltza den edo fiskote kontua komplikatzea den, ez? Gu aziko baginen, ez da, goizutan erratuten, joan barralzu, hori transkriptzen, joan beharralduzu, eta, bakotxak edo ginen du bere laburdurak, eta goizutan modu batera moztuko dute, beste toki batutan beste modu batera, nahiko komplikatu da loitzeko ere. Eta, nire uste azken finean denak, zakit, zu biek adosu honen kontu beretatik gara, ez? Euskara batua, nahiko ez dela errepideztu bat, eta Gipuzkera zunduna, zabalagoa dela, bakarrik komunikabide ondietan, Euskal Irratian, Euskal Telebistan, Euskarazko komunikabide ondietan, nahiko, estu edo hartu ote den, eta kanpoko izkera horiek, horietako kanpoko esapideak eta kanpoko hitzak eta horiek pixkoat bazterren utzi dela eta orduan gero eztabaida horiek hasten direnean euskara batua edo euskalkiak horiek euskalkia direla eta nire uste biek aipatu zela hori ere euskara batua da eta orduan nazakit. Bai, euskara batua da, baina gertatzen da dena dakigu ongi komunikabide nagusiak ez bakarrik opinioa sortzen dutela, eritzia, ez dira bakarrik eritzi sortzaileak, baita ere hizkuntza eredu eta espresio eta komunikatzeko tresna eredu ere badira, ez? Orduan, euskarazko komunikabideak gaztea dira, baina nik uste dut, pixka bat, jakobilismoaren ohituratan erori dira, ez? Administrazioa bera bezala, ez? Hogei urtetan, egin ditugu, gainontzeko estatu nazioetako komunikabidek egin dituzten gauza berberak, ez? Kopia berberak, kronikoak direla, nik uste dut metodologiak eta hor, erabiltzen diren moduak, ez? Hor nik uste dut, pixka bat, lehen esan duan bezala, eta inoki berak ere onartu du, ez?
batuak, nik uste bere bide egin duela, estandarrak, inok ez hori kostinatzen ez da nik ere, eta inok ere, hori garbi dago, baina nik pentsatzen dut, badirela euskalki batzuk urrunago daudenak, Bizkaia aipatu berak, eta ni Deba Bailarako naiz, eta Deba Bailara behintzat herri guztietan daude herri aldizkariak, eta bat salbu, banetan erabiltzen da herrizkera, eta gero eta gehiago erabiliko da, nik dakidala behintzat. Nik uste dut, hizkuntza ez dela bakarrik komunikatzeko tresna bat. Nik uste dut, hizkuntza bere funtzio nagusia komunikatzea noski, baina zerbait gehiago ere bada hizkuntza. Nik uste dut, hizkuntza sentimenduak transmititzeko, sentimenduak bizitzeko, sentimenduak asnartzeko, bizipoza eta tristura konpartitzeko, espazioak, guneak, umetako, beste garai batzuetako gauza gogoratzeko, bizitzeko eta gozatzeko ere badela nik uste dute hizkuntza. Azken batean, nik pentsatzen nuke, barne pentsamendua artikulatzeko tresna badela, arnaza bezalako elementu badela. Orduan, nik pentsatzen dut, oso importantea dela, lehen esan dudan konzeptu hori kontenekitza, koexistentziarena eta kohabitazioarena. Orduan, nik dut, alde hortatik, ni ez nago estandarraren kontra, inondik inora, hori garbi daukat, beti lana estandarren egiten dunik, normalki. Baina, badira, nik uste dut, zenbait funtzio, zenbait zeregin, onartu behar zizionak euskalkiari. Beste, hizkuntza handietan, ez da holakorik gertatu, ez espainola da frantzesa. Frantzesa Paris inguruan sortu zen, Ile-de-France delako paraje hortan. Baina poliki zabaldu eta homogenizazioa joan zen. Baina Euskal Herrian, provintzien artean, orografia dela medio eta beste faktor asko dela medio, ez da komunikaziorik egon provintzia batzuen eta besteen artean. Orduan, bakoitzak bere, nahiz sustraia bera izan, beste joera batzuk garatu ditu. Orduan, badira hor, hainbat gauza markatuak direnak, eta nik uste dut hori aberasgarri bezala hartu behar dugula, eta ez, diferentziak markatzeko, ezakizea baitik eta, hor koexistentzia bat opatu behar dugu, egon behar dira, errespektuaren dialektika bat, eta punto. Nik uste zaten, maila nazionalean zerbait hitz egiteko, hemen hitz egiten ari garen bezala, baina izaziko, orain eibarko hizkera erabiltzen, hemen funtzio nazional barretutzen ari gara, momentu honetan herri irratiaren bidez, horren nik uste hori absurdo dela. Baina nik hitz egiten baldin badut, gure herriko emisora batean, edo idazten baldin badut, gure herriko aldizkarian, konten izan dut, zein den, nor den, nire mezuaren, nire diskursoaren hartzailea. Eta orduan horrekin gogoratuko naiz, eta horri zuzendutako hizkera erabiliko dut. Fernando, aipatzen zenuen, Deba garaiko aldizkari gehienek, bertako euskalkiko hitzak eta erabiltzen dituztela, batek ezik, hori arrasate prest da. Bai, arrasate prest da, bai. Eta adibidez, ezakit, zer egiten zaizude, niaki, Fernando hainbat gai aipatu ditu, adibidez, arrasate prest bezalako herri aldizkari batek, bertako hizkerari, bertako hitzei tarterik ez egitea. Ez baina hori uste okerra da, galdera gezkina dago, eta hori Fernandok eragin ditu, jakina. Berak esan baitu, Deba Bailarako herri aldizkari gehienetan herri hizkera dara hiltela ez batua, eta hor dago, uste okerra. Berak aurre jarri dituelako batua eta herri hizkera, eta ezin dira aurre jarri, izatezkeotan jarri beharko lirateke batua eta euskalkia. Hori bai, baina herri hizkera definitzen bertu nuke jakina, baina baldin bada, bertako tokian tokiko herritarren gandik ahalik eta gertuen, hori egin daiteke batuaren barruan, egin daiteke jakina euskalki jakin batean baita ere. Eta orduan, Deba Bailarako herri aldizkari gehienetan, batua utzean egiten da. Arritzagon, baina nik dakidala Aritxagazetan, arrasate presen, arrasate presen ez da euskera berdina erabiltzen. Eta ez egin behar, eta kartaran ere ez da euskera berdina egin behar, eta txipitxapan ere, baina batuaz egiten da. Hori ari gara behar. Orduan izango dirateka arrasate preseko batua eta Aritxagasetakoa. Bertako galdetu beharko litzaiek hizkuntzatan egiten duten, ez da, baina Aritxagazeta batuaz egiten da. Arrasate presa egiten da, bizarra. Baina adibidez, Aritxagazetan, azteko egunak idatzi daitezke aztelera, martitzena eta horrela euskalkiak. Martitzena ez da euskalkia. Martitzena ez da baina euskalkia. Martitzena azte hartzean ezin batua da baina. Bai, baina zan nire dara bertako hizkera, ez, Aritxagazetan. Bai.
azteko egunak horrela esaten dira, eta Bai. hori jasotzen dutela. Aha. Arrasaten ere horrela esaten da, baina arrasate preziak ez ditu jasotzen. Konforme hori beste kontu bada, orduan Horretara noa. aukera. Baina gu hain eztabaidatzen ari garena da, orduan, Aretxabaletako jartzen duten martitzen hori batua ote dan, edo ez? Eta ni zuzen ari nez, bai? Bai, nire ikere hori uste du batua dela. Orduan, alde horretatik, ni gehiago nago Aretxabaletako ekin, saiatzen direla islatzen herriko jendeak erabiltzen duen hitza. Orduan, jartzen baldin badute asteartean nahi herrian gehienek, bertako euskaldunek, martitzen esaten duten, nire ustez ez da egokia, nire ez da zuzena, eta beste bide aukeratu behar da. Baina zuzen gurean ere, saiotxo bat, ahalegintxo bat egiten ari gara bide horretatik. Ez du gehiagia asmatzen, batez ere, denok, bakoitzara bere alorrean, lanean ari garelako, eta oso maiz elkartzen garelako gure aldizkaritxoa aurrera ateratzen, dailean behin ateratzen, eta azpiegitura, eta lanbaldintzak eta oso direlako desegokiak gauzak behar bezala egiteko. Eta nahiko lan izaten dugu, alea aurrera ateratzen, eta orduan eredu estandarrak, nazionalak edo jartzen digun bide zabal horren barruan, gure txoa edo egiten bai, baina haren barruan, bestela handik aterata, euskaltzen ditxigea sortu beharko dute herrian, galderak sortuko litizkiuke ale guztietan, da alegin beharko nuke erantzuten galdera hori ale guztietan, eta nork nola erantzun, izango litzateke sekulakoa, dana izango litzateke erabakigarri, momentu guztietan. Eta hori ez da ez posible guretzat dintzat, eta gehienentzat ez da egokia gintzat. Eta Bizkaiko kasuan gauzatxo batzutan behar bada bestela jokaliteke Bizkaiko kasuan, eta han bago berezitasun batzuk. Baita soziologian ere. Euskalkia, batua, herriko izkera, ez dakit, baina, bueno, Fernando, dakiton bertako izkeran euskalkian idazten duzue, horrek zailtasunak izango ditu, ez? Bueno, kontraki behar dugu, Eibarko izkeran badagoela tradizioa idazteko, bai gerra horretik eta bai gerra ondoren. Eibarrerak bere korpusa osatua duela, aspalditik, tradiziotik aparte badaudelako publikazioak. Ikustu dut, dugula aztu behar, Toribio Etxeberria baten lexikoia, izugarri liburu interesantea eta benetako bitxiga dela. Hortik aparte, udaldetik ere alegin handia eginda, hain zuzen ere korpus hori jasotzeko. Eta une honetan, badaukagu, Eibarren ezakeren jasoa liburu bat, tomo bat egin daukagu, aditza ere tomo baten daukagu, orain atera dugu beste liburu bat, Eibarren gutxiespena nondik nora sortu den eta bar, eta imprentara sartuko ditugu laizzer, antologia bat, Eibarren antologia bat, idazleena eta idazlanen antologia bat, eta baita ere, pixat, Eibarko azento entonazioaren tesi bat, euskera aldizaren egina zuen Imanol Azpiur euskaltzain urgazle zenak, baina modu divulgatiboan publikatuko dugu, eta horrekin batera baita ere deklinabidea. Eta hortik aparte, idaztaraua batzuk, badauzkagu eginak, beraz, nik esango nuke, Eibarreren korpus nagusia edo importantena bintzat jasoa dagoela, publikatua dagoela, eta erreferentziak baitula gauzak egiteko eta idazteko. Eta baita ere, nik esango nuke, Eibartik aparte ere gure baiaran, nire dakidara bintzat, Oñatin, Bergaran, Antuelan, eta badira herriko euskararen konstante nagusiak jasoak, publikatuak, eta beraz, badago referentzia. Eta baita ere arrasaten, gertatzen dena da, hor beste arrasoren bat edo badago, eta aldizkaian delekoa dago erabiltzeko eta bar, baina beste giro batzuetan eta beste kontu batzuetan erabiltzen da, eta bautera divulgatu zen ikastaroak egin dituzte, udaltzaikoiko irakasleek. Arrasaten. Bueno, ezakit, badirudi hainbeste referentzia eta liburu eta ikerketa eginak izan da, erraza dela euskalki erabiltzea, inakit. Baina zuzen, nik neuk egin nuen hori joko izkeraren azterketa, Loren Loidi erekin batera, nera izkidearekin batera, eta liburua argitaratzen genuen, argitaratuta dago. Guk egin genuen lan hori, ni implikatu nintzen lan horretan, hori joko euskara jaso genuen, hortze dago liburua, eta han jaso genuen, gauzak nola deklinatzen diren, aditz lan guztailea nola jokatzen dan, zaitu ginen lexikoare bere neuroian islagatzen, eta beste hainbat gauza. Helburua, inondik ere,
etzan, gero, handik, ateratzea eredu bat, guk herri aldizkarian eta ez beste inon, idazteko momentuan erabiltzeko. Inondik ere ez, lehen esan dizudanagatik. Dena, momentu oro, izango genukelako erabakizun, eta gainera nik ez dakit nork izango lukeen zilegitasuna gauzak erabakitzeko momentuan. Zalantzak dira ikaragarriak. Deklina bidean, aditzean, gauzak pilatu eta idatzi beharko ote genituzkeen, atzea inork ez du ahospatzen hori atzea eta existitzen. Eta horren kontua baldin bada esaten dena isladatzea, atzea ez denuke sekula zantan jarriko. Eta SA eta Z ere, jende askorentzat, berizketa hori, ez ezaguna da, hori galduta dago neurri batean. Eta holako galerak izango genituzke, beti, eta lehen esan dizut, indet, nik itet, egiten dut batuan, litzatekena itet, esaten egu guk, eta itet hori zuk ez nola idatzi beharran. Zalantzak izango genituzke beti. Eta gainera, iruditzen zait, batuak egin duen bidea eginda, eta egunkariak, liburuek, eta abar guztiek egin duten bidea eginda, elitzatekela gainera, ulergarriagoa ere izango. Herritarrentzat. Eta horren ja, Fernando hori zuzenean esango diot, nik bere aldizkarian egiten duten gauza bati buruz dudan iritzia. Kontua da, euskalkia isladatzekotan, nik isladatuko nukela, zuzenean, herritarrek esandakotik, haien ahotik sortudan hori, inkesta horietan, eta hori herri aldizkari guztiok egiten dugu, kalera jo, eta 4 laguni, 6 laguni edo 8 galdera bat egin, eta esandakoa labur-labur isladatu. Eta nik egitezkiotan, horre egingo nuke, eta egingo nuke, aldizkari, barkatu, elkarrezketa laburretan, edo luzean baino elkarrezketan da, baina beti ere, haoz sortuan hori. Hori, bizi-bizirik baldin badago, era horretan esan dute, biztan da, eskartzi horretan esan dute, baina ara bitzikeria, nik hartzen dut, eta kitxo, eta galdeketa hori, kalean egiten da galdeketa hori, isladatzen dute batu bat. Eta elkarrizketatik, bai ireki, nik hemen, adibidean nik hemen txau. Eta egiten duten elkarrizketatik, ez denak, zergiak topartu ditut, baina asko eta asko, isladatzen dituzte, idazten dituzte, batuaz, hemen dazkaz. Ez da batua, Bai, batua da. Ni askotan joaten naiz portalera, liburutegira, irakoatzera, eta asteburuetan zabaltzia oso ideia hona gala pentsatzen dut. Bueno, orduan, garbi dago ez dutela, beti egiten nik irakurriko izuten. Bueno, Fernando hemen dugu eta berak erantzuko digu. Ikerketak dira nire kezka nagusiak. Eskolan ez dute eguneroko lana kontutan hartzen. Azterketak dira garrantzitsuenak eta lanak ez dute ezer kontatzen. Ez dutela izango horrek gaztelera zerantzuzuelako. Baliteke, hemen, baina, zei daude, orduan, badidu horren denek egiten dutela gaztelera, Iñaki guk ez dago argitzeko, ez, entzulentzatzen, petatzen importantzen argitzen, nien dagoenez. Guk ez dugu erabiltzen, beti sekzio berdinetan, beti gauza beretarako euskalkia edo batua. Guk, pentsatzen dugu, ni horregatik ez nago adoz, Iñaki izaten duenarekin, ez da berak onartzen duen, Bizkai aldean gure baiara ere, ez dugu aztu behar dela baiara bera ere, Bizkaiera dela ardatz edo oinarri gure izkeraren eta gure barietatearena. Baina, bera nahiz eta berak onartu, kasu batzutan Bizkaiera erabiltza onartuko lukera eta berak mugatu nahi du, interlokutoren ezanari mugatu nahi dio erabilera, nik uste dut hori, bigarren mailako hizkuntza bat konsideratzea dela euskalkia ez, eta bere rola, periferiara mugatzea, eta kafe para todos edo homogenizazioa bultzatzea ez. Pentsatzen dut, guk alde hortatik ez dugu pentsatzen beti sekzio beretan, eta edo personak egiten duen bakarrikaren testimonia jasotzeko eta bat. Guk pentsatzen dugu interdisciplinarki, sekzio desberdinetan, atal desberdinetan. Beraz, batean, kaleko inkesta euskalkian dago, eta horrengoan, batuan. Posibola ez egotzea. Guk pentsatzen dugu, erabili behar dugula, garbi daukagu gai nagusia, reportajea beti egiten dugu, eibarko barietatean. Eta gero beste sekzioak, txandatuz egiten dira, baina behintzat bat, nagusia, 2 edo 3 paginatako reportaia, beti egiten da, eibarko izkera. Aitor, ez hemen izan dira ez da baidan Fernando eta Iñaki. Bai, ez dakit. Bitartekan nire egin beharko duzu. Ez dakit, nire zerran horretzen, aipatu dut horiek kontua zertan denez. Fernando aipatu dut, izbat euskalkia
erabiltzen dira gai ezberdinetan, eta aipatu duzu zuk erdarazko edo gaztelaz emaneko erantzunak horiek batuen guk kaso horretan guk azkenko adibidez orain erizundun alkate berri aukatu dute eta erdalduna da eta elkarrizketa egin genuen eta guk izabatu genuen bastandarrez, nahiz eta erredazioan godenak ez garen bastandarrak, pixkoetango hango izkera erabiliz izabatu genuen aldizkarian, zuzena, ez egokia, el año pasado erramazun, ganden urtean, han erabiltzen zen izkera, zagit, ni uste bueltak ari garela gai beraren inguruan, eta da, batua zenbateko zagabea duen, eta zer sortzen den, eta niri epatu ditu itxeaz, eta laburdu horiek nola izadatu, eta zagit, ez dut uste transkripzioa dela indarreko zagit eredua, horre epatu duzu lenguaixen eredua, ez dut uste hori denik eredua, eta itxe eta dela egiten dut, ni uste bidea hori dela, batuaren barnean, itxeet, egiten dut, ezagit bidaztea zuzen izan eten, egiten dut, nik uste hor, importantzia dela, euskaltzendean markatu den hildoa konten izatea, eibarren egiten dugu bezala, euskaltzendean arauak, euskaltzendeak markatutako logikak eta pizkabate konstantziak onartzen ditugu. Baina, erabiltzen ditugu bertako abitza, bertako leginadira, bertako erak, ez? Ni ere ez nago ados, ez nator bat sakanako egiten dutenarekin, nik uste dut hori azken batean transkripzio fonetiko bat dela. Nik uste dut herri izkera analizatzen egin baldin bada, fonologikoki edo filologikoki azterketa bat egin baldin bada, horrela jaso behar dira, ez? Baina gero nire baldin moduzu batera, produktu bat, idatzia, konsumizeko eta bat, nik uste dut beste variable batzuk konten izan behar dira, oitzurak eta bat konten behar dira. Horregatik esaten dut, guk bintzat markatu ditugun prinsipioak eta sortu ditugun material guztietan, euskaltzen diren joerak onartzuak eta barneratuak ditugu, ez? Aldatetik ez dago. Beste kontua bizan zen, ezakit gaur ez dugu aipatu, baina irratia edo telebistaren kasua, hor nik bide gehiago ikusten diot, bertako izkerari eta bertako, laburdura joli eta, nahi zen guztiari, baina behin paperrainean idatzi garbenean, ni uste, euskaltzen diren eredua segitu hori dela, eta, estandar horren barnean, edo batu horren barnean, gu benpin bertako izkeraren bildo horre segitu, ez dakit. Nik zehaztaten bat egin dut, hau importantzia da. Nik ez dut inori ez zilegitasunik eta ez eskubiderik kentzen nahi duena egiteko, alor honetan nire iritzia eman eman dezaket jakina, bestek guk egiten dugunari buruz eman dezaketen bezalaxe, baina nik ez dut inori zelarik kentzen bidoretan segidezan, eta baina nola nahi da nik aberazgarri ikusten, eta hauek hemen iritzi kontrakoak eta agertzea. Hori esan da, esan nahi dut, berriro etorri eta batu bat euskakiaren kontu horretan. Batuak nik uste dut referentzia egiten diola azaleko egiturari, hizkuntzaren azaleko egiturari. Gauzak, eta sortu zen batez ere horretara, batez ere idatzirago, nik uste dut. Eta sakoneko egituran, gauzak bezegoki asko egin dira, eta egiten dira, eta oraindik ere, motzean, segituko dugu egiten, ez, gauza bezegoki asko. Zergatik, erderaren eraginen sekulakoa dalako, tintzazidentziak asko daudelako, eta gure mundu honetan, herrialdizkarien munduan esate baterako, dabilen jendearen preparazioa, askotan nola alakoa dalako, eta, gure gandik azitzan, eta. Eta orduan, aukeratu ezkero euskalkiaren bidea, euskalkiaren izenean, behar bada baten batek esan dezake, nire ustea etorriko direzelaren iritzia da, nik, etorriko direzelaren ustea dot, edo ez dakiz zer, eta besteak esan ezake, seguru nago etorriko direla, batuaz esan, eta orduan, nik ez inoke duke ez da behatuko ez da, zein hor euskera eta zein ez,
Ze euskalkiaren izenean, egin dituzke sekulako astakeriak, eta erre islatu, hor eta sakoneko egituran, hor euskera ere ez dan gauza asko idatzi. Orduan, hori beste eztabaida da. Eta azkenik, orain esateko, lehen esan bai du Fernandok, orain, maila nazionalean edo ari gianez, orduan hemen, jakina, batuaz ere egin behar dugu, eta zuzen, hor ere nator bat, hor, ahozkoan, nik hasieran zehatu naiz markatzen hau berizketa, nik uste dut importantea dela, eta ahozkoan berriz, nik uste dut guztiz zilegi ez ezik egokia ere izan daitekela, naiz bitartekoa, ezateatero kasu honetan, herri irratia, maila nazionalekoa izan, datorrenak bere euskalki islatzea, ahozkoan. Naiz zuk, Maria, zu zean ez hemen irratean ordezkaria eta azuk batuaz egin behar duzula iritzen zein nahi, baina hemen nahi geanok, edizteak bat ere txarra irituko, nik uste eta beraz garrita eta dana, bakoitzak berea egitea hauzkoan. Eta herri telebista eta herriko irratietan? Beste horren beste. Eta horretan ez behar sartu bain, baina nire horren botzako iritzita. Hauzkoan bestelakoa ikusten dut erabat kontua. Guk gure herrian sortuko baino telebista. Irratia nire iritzia behintzat, ez dakit gauza nola atxako litzake, baina nire iritzia izango litzake, bertakoa behar duela izan, hango langileak, hango esatariak, eta bertakoa landu, eta bertako izkera izlaterako lukela. Ez elkarrezketak eta bakarrik. Albisteak eta guzti ere, hori joki izkeran emango nituzkenik, irratia balitz, eta bere esparrua, ua balitz, ua bakarrik. Eta arak, oain ja, esparrua zabaltzen daina eta bestelako kontua dira, baina nik ziaro, beritzen ditut, horretan, idatzizkoa eta hauzkoa. Hauzkoan ez peitago zagantzarik, hor dago dizirik, eta dagoitza egiten duen bezala, beti egin duen bezala, hau jaso duen bezala, gurasoen aldik, eta hor dago dizirik, baina idatzirako saltua, ja bestelakoa da, eta zalantzak dira beti, eta hau ezaten dut horretan saiatu nahizelako, eta liburua egin genuenean, eta nola idatzi, esaten zutena, zalantzak dira beti, zeni baldin maitu aldamenekoak ere bai, eta nola adostu, eta zeinek erabaki, eta zein zilegitasun, gaina, bide hori hartzeko, han ikagarri ditzait. Baina hauzkan dori, guztiz, ez dagarik zilegi edo, baizik komenigarria, egogia, gaur hemen, eta azkenean hor deformazio pixka badeu eta nien ez, han egiten edan, eta, baina, oain hain ez dira propio, zaiatzen oain, eta kosta egiten zaila, azuekin nagoelako hemen eta nagoelako, han, gaurako gauza gertatzen dira, eta, baina nik gauzko erago, egogia ikusten. Nik pensatzen diat, Iñaki, Mariaren testuak ikusten ari nauk, eta irratzi gizon eta emakumeek eta telebistako berdin, mikrofonen jarri aurretik idatzi egiten zela. Orduan, nik pensatzen diat, orain honetan, zuen karka da bizkarien idazteko zalantza bali maitu zuen, gero ere, baina esan diat, irratia egiten bali maduk, aurrez idatzi berko bali maduk, eta idatzi berko zalantzak izango dituzke. Beraz, esaten diat, ahozkoari aitortzen bazaio, edo ahozkoa erabiltzen denean, ahozko kanala erabiltzen denean, onartzen baldin bada, tokian tokiko izkera erabili ditekela, barietatea erabili ditekela, zergatik ez idatzen, ez konprenditzenik zergatik komplejo hori dagoen, edo zalantza hori dagoen, edo bildur hori dagoen, jakin da aurrez idatzi egin behar dela. Orduan, nik pentsatzen diat, onartu bat duguna dela, pixat, daukagun estandar hori, nola egola, artifiziala dela alde batetik, encefalograma plano da daukala, eta behar dugula hori aberazten joan, eta benetako batuaren zer hori, ideia hori gauzatzen joan, ez? Eta horretarako gazta eta piperra behar duela. Eta nik sartuko nuke beste konzeptu bat, hizkuntza egokiaren, euskara egokiaren konzeptua sartuko nuke, ez? Ez hori delako importantea eta egokia, hizkera egokia, hizkuntza egokia esaten dudanean, horre izan nahi, zein da informazioen hartzailea, ze perfil du hartzaile horrek, non erabiltzen dugu guk gure mezua transmititzeko hizkuntza hori eta bat, eta ze kanaletatik eta bat, ez? Horren, pentsatzen diat, ezin dugula jasan, betiko euskaldunak akonplejatuak eukitzea, behintzat Bizkaian dauden bezala,
eta pentsatzen diat, era horretan, nolabaiteko reposizio lan bat egin behar dugula. Reposizio lan bat egin behar dugula, eta horretan behar dugula bintzat, batzuk. Eta nik esango diat, guk astero, 7.000 alde aterata, eta Eibarko Euskalduna dauden etxe guztietara helduz, ari garela reposizio lan hori egiten, jenteak daukan konpleju hori kentzen, eta azken batean, konpleju horren poderioz, euskera erabili beharrean jenteak erderara jo du. Orduan, ez da euskalkiaren ordezko ez da batua izan edo estandarra izan baizik eta erdera. Orduan nik uste dut hori ebitatu inbar dugula, eta hainbat interferentzia eta bar egon direla, eta orduan euskaldun zena edo euskararen zena hori poliki gauzatzen jun behar dugula, ez bakarrik gure maila tematikoan edo ez dakit eskolatu maila baizik, herri maila bajoan. Minutu gutxi beratzen zezkigu, beraz, interbentzio motzak egin beharko ditugu. Bai, hor Fernando aipatu duna oso dela giltzarria, ez? Euskara egokia erabiltzea, eta, batu horren inguruko bertako hitzak, bertako joskerak, bertako kontuak sartzen dira, neste hori dela bidea. Hori idatziari daukenez eta hauzkoan, baita egator inakirekin, bertako izkera, bertako zehaztun modua, bai zabatu behar da, bai irratian, bai telebistan aitzestero. Hori gabetu behar nizun, tipitapa telebista dagoeneko arian da, zein izkera erabiltzen duzu? Momentuz, bortziritan bakarrik ikusten da, eta orduan ez du olako aparteko arazorik ez, bortziritako izkera egiten dugu, eta, aldizkarien ikaratzen ez diren laburdurak edo kontuek, bai aurkezuak, galderak erantzuten dutena, denak egiten dute... Galean egiten den bezala. Eta testuak idazterako orduan eta ez dago arazorik, ez? Hemen arazoa planteatu dut. Kontu da, hangoa ez dago estandar horretatik gain urrun dira. Nahiko urbilekoa da, zenbait hitzak eta aldatzen dira, urbilekoa da, orduan ez dago horrako aparteko arazorik idatzi, eta hori... Ezaten. Bai, hori da. Idatzi modu batera, eta hori, solastera konbertzen modu batera lehitzen duzu, ez da, hemen, geharrei baratzen modu, Iñaki. Bai, hauzkoaz eta egian ez doain, lehen esan du, Fernando, gauza asko aldez horretik idatzi behar dira, eta idatzitakoaren gainean edo irakurri behar dela, itzen behar dela, eta ala da, zarrun nik jakin bide hori aukeratizkero, sekulako zalantzak izango benituzkela. Ala ere nik uste dut horrek merezi duela, alegintza, eta orduan hor, galdera hori, eta zalantzi erantzun beharko litzaiekela, eta ordan asmaten, jakin, nola idatzi garan, gero ura irakurtzeko, nola nahi ere beste gauza asko bapaten egiten dira elkarrizketak, eta beste gauza asko, zai orduan nik egingo nituzke, bertako iztun egokia hartu, zai eskatasun oso eman, askatasuna, ez gainera, izka bat jarri horretan, ez da, bertako izkera eta izratzen izan dadin ahalik eta gertuko hango eskaldunen, ez da. Hori beraz, hauzkoan. Eta orduan, eta idatzen behar dela aldez aurretik, ahalegintzen ikusten nahiziko lukela, baina ua ez da gero gelditzen idatzitza zabaltzeko. Izan, nik uste beste galdera funtsezko bat hor, oin dikestait egin dutzean hemen, baina egin beharrekoa da. Zenbat eredu sortu behar ditugu, orduan, Euskal Herrian idatzi dago. Herri aldizkariak aina, herri bakoitza sortzen baldin badu, bere herri aldizkaria sortu behar du orduan, bere idazteko eredua, orduan izango ditu bazkenan eredu, hoi batetik, herri bakoitzean, eta harrezagun Eibar, herria edo iria, baina jende asko behintzat, han espazioetan ikasten nahi dien euskaldun berri horiek, erderatik euskerara datozen horiek, ega prestatzen aidan horrek, idazten ikasi behar duen horrek, nola ikasi behar du idazten, eta eta kitxo, baliagarri baldimazaio idazten ikasteko bide horretan, zenbateraineko laguntza ematen dio, han, ez dakit, batutik, urrun samar edo agertzen dan eskalki bat, idazkera bat topatzen baldin badu. Ez da homogeneoa inondik ere Eibarko irakurlegoa. Zagakit nire ez. Beste inongo ere ez behar da, baina batez ere Eibarren eta hiri handietan eta Irunen eta Eta, babixe,
Ja, deporaz, minutu bat. Minutu bat, bizko esateko. Ez dugu aztu behar gure produktuak kuantitatiboa direla, ez kualitatiboak. Guari garela, Euskaldun Berri, gazte, zahar, ertain, alfabetatu eta alfabetatu denen dako behar dugula idazten. Orduan, pentsatzen dut, zubi izan behar dugula. Bai Euskaldun Berrientzat, pizka bat bereien plastikozko hizkera hori, hizkuntza hori jatortu dezaten, horregatik idazten dugu Eibarreraz, eta Euskaldun zahar edo alfabetatu gabe entzat ere idazten dugu batu osatuan, edo batu egokituan, bereiek ere, nolabait ere, irradiatu daitezen batuaren erabilerarekin. Eta nik pentsatzen dut, esan duk asmatu behar dela, emisore ditzen baldin bada, irrati ditzen baldin bada, aurrez idazi behar denez, asmatu egin behar dela, alegin egin behar dela, eta bat. Beraz, poliki euskaltzendia txikiak eren retxazatzen dituk herrika edo baiaraka, eta bueno, ez dira esango euskaltzendia, nik iztermina diazitea bila, baina, bada, herri guztietan talde eruditoen talde bat, edo jente pizkat jantziaren eta bat, poliki bidea eginez, sortzen dira lako gauzak ez. Eta guk ez dugu eredu bat egin, Eibarrerako Bergaran bestea bat, guari gaituk Bergara, Antzura eta banak elkarrekin lanean, eta batez ere oinarrietan, ari gaituk, baiararako nolabaiteko konstante nagusiak denon artean adosten, eta ja dagoeneko adostu edizkiago. Ustedes bitxikeria kontatzen, 5 segundutan, idazle batek idatzi zen egunkari batean, euskalkien erabilearen alde, eta horren eredu jartzen zen Goenkale. Eta horre sekulako harrera eta izan duela, eta harrakazta, hain zuzen izkera jatorra eta egokita eta erabiltzen duela, eta arrazi du, kontua da baina batuaz egiten dela Goenkale. Banekien nik horrekin amaituko zuela, baina pentsatzen dut hori da kafe para todos, hori da kafe para todos, pentsatzen dut horrekin egiten ari garen da, bai, jende guztiak ulertzen du Goenkale, baina erabiltzen hori. Beraz, sortzen ari garena da, izkera horrekin eta horako gauzekin, euskaldun pasiboak sortzen gaituk, pasiboak. Baina, erabili jentuare jarretuko erabiltzen herrikoa. Bueno, mila esker, hain azkar gintzeitea, nik eta bai Fernando, eta bueno, ez da beran jarratuko genuke beste onduer edo gehiagoz, baina bukatu zaigu saioa. Mila esker Fernando Muñozguren etortzeagatik, gure saioa etortzeagatik, mila esker Iñaki Zirain, eta Aitor Aronezuna, mila esker eta ondo segi. Eta entzule hori besterik ez, datorren asteartean ere, zita bat duzue, eusko ikaskuntzarekin. Agur!